Proiektuaren hasiera da eskari bat egiten delako edo Ondarruko udalak interpretatzen duelako eta ikusten duelako garaia dela LGTBIQ+ errealitateak ere instituziotik eta udaletik begiratzeko ordua zela, eta beraz iniziatiba bat dago hau erdigunean jartzearena, eta horregatik proposamen ezberdinak egiten ditu udalak, eta azkenean Eilerak egiten duen proposamen bat ikusten da egokien edo behintzat Ondarruko errealitatera egokitu daiteken proiektu bat izan daitekela. Eta egiten den irakurketa konpartitua da diagnostikoak interesgarriak direla eta beharrezkoak direla ikusteko zeintzuk diren atenditu behar diren korapilo edo ilusio ezberdinak, baina egiten genuen beste hausnarketa konpartitu bat zen askotan horrelako prozesuek bazekatela indarrak toki igual difuminatu egietan jartzearen arrisku bat. Difuminatua diot ondorio batzuk jada identifikatuak genituelako espazio konkretu batzuetan. Izan edo kirola, edo kultura, edo hezkuntza, garrantzitsua da bertako errealitateak zein diren ikustea, baina Eileratik gentozen beste esperientzia batzuetan identifikatzen genuen, espazio horiek inportanteak zirela batzuetan, baina ondorioak igual erresagoak zirela identifikatzen, eta gero gainera horrelako informazioak ateratzen zirenean lurreratze gutxiago zeukatela LGTBIQ+ mugimenduaren muskulatze edo indartzeari begira, eta nahi genuen zentratu bizitza batzuk begiratu, ikusi, entzun, erreparatu puzte eta handitzearen inguruan, eta ez horren beste denbora guztian egun zitezken espazio guztietako informazio bat ateratzean eta listo. Eta hori izan zen abiapuntua, egitearen asalto kualitatibo bat diagnostiko huts batetik abiatuta, ikustearena nola egin daitezken herri narratiba kolektiboago batzuk, erreparazioari begiratuko diotenak, memoriari begiratuko diotenak, eta gainera edukiko dutenak beste inpaktu bat herri mailan harelako hitz egiten jendearen bizipenetaz, bizitzetaz, eta jendearen behar eta desiretan. Orduan hori izan da proiektuaren abiapuntua eta helburu nagusia. Onarte beti berdintzasun arlotik erdigunin beti emakume onda, beti hortixe jundi lanketa guztik. Pentsaten dugu, segin berdeguela, horretan bidin bebai, baina bai pentsaten dugu sasoirela bebai, LGTBIQ+ kolektibuai merezira ben tokixe emoti, aitortzi emoti bebai, eta horretxatxik ikusi genuen Eileratik bebai olako proiektu gerutetxuela martxan, ze ikuspegiak arren eurak ikusitxe geupe hortixen nahi genuen jo, eta orduan horretxatxik kontakta genuen bebai, atzanin gaur eunin esaten da Ondarru herri oso azkirela, hor zentzunin, eta egin handi baten ezaleik ez, holantxen barala, igual beste herri batzukin konparata. Horrek ez da nahi esan, askatasun totalin bizigazenik, atzanin Ondarru ez da herri isolatu bat, mundun biziran herri bata, eta holantxen bebai ez, Ondarrun bebaraka olako ondion biharra etxeko, aurrera pauzuko moteko bidi ondion askora. Orduan pentsaten dugu honek proiektuk horretan aldabela laundu, aldabela herrixan eragin bat euki, aldabela inpakto bat euki, ze honen helburu ez da datu batzuk atati, ez da kanpaina bat, propaganda bat, honen helburure benetan herriko kolektibuko parte izan dizen eta dizen pertsonak tokixe moti, aitortzi etxi, herriko memoixa baten memoixi jasoti,
Ze gaur egunin esaten bara ondarru azki, azken morun ulertzen barara, aurretik egon dizen askorek bide baten jabelako, gaur egunin da zenak etxen da bizelako eta nahi duguneaz bebai, segin gora biharrin eta pausuk aurra emoten, baina beste jente askoren ganbe bai eragin eukitxite hori impactu eukitxi. Horretxatxite bebai proiektu luze bat, ez da zehozen motza datukata eta propaganda bat ez urtebeteko proiektu bata, gauzak zanjute nahi duguelako egin, herritxarrak parte hartuko erabe, herritxarrai tokixe nahi zau emon, eta ez, harin esan bizuena eta listora, ez hori ez da helburu, horretako ez geunkeengo. Zaintzan ipinitxe eta erdigunin ipinitxe norbanakuk eta kolektibu bebai. Orduan, urtebeteko proiektu luze, politxe eta potente bata, eta 2008 inik izan da morun ikusiko dugu ez, amendik urteten da benaz, ze forma emon gotzauen horrei emaitzai. Prozesu hau abiatzen da baitare sexu genero disidentzia mugimendua LGTBIQ+ mugimenduaren harreman interlokuzio baten ondorioz, askotan gertatu daitekelako hau instituzioari begirako prozesua bihurtzen dela bakarrik eta ez dela kontuan hartzen aurretik egon daitezken bestelako espazio eta indar korrelazio batzuk, eta helburu nagusia bada informazio bat ahalbidetzea instituzioari, beti ere instituzioak baliabide batzuk jarri izateko pertsona guztien baliabide ezberdinen alde eta jendearen bizitzen alde, eta beste helburu argi bat da hau mugimenduaren indartze eta muskulatzearen aldeko prozesu bat dela, eta horren bestez ezinbestekoa izan dela eta izaten ari dela beraiekin harremana eta interlokuzioa, beraz, eskerrik asko beraiei ere. Proiektuak ditu 3 fase, lehenengo fasea izango da, amaitu dena edo behintzate hasi zena irailean identifikazio prozesua. Identifikazio prozesu horretan egin deguna da kokatu zein elementu eragile edo perfil existitzen diren interesgarria izan daitekena gerturapen bat edo harreman bat egitea, eta mapa bat osatu dugu ikusteko bai perfilak, genealogiak edo ze tokitatik egin zezaken ekarpena perfil bakoitzak, eta behin hori kokatuta orain hasi dugu bigarren fasea, dela gerturatze fasearena, jasoketa fasearena, entzute fasearena. Hor, ibilbide 3 kanal ezberdin edukiko ditu, bada banakako elkarrizketak egitearena jada identifikatuta dauden pertsona eragile eta kolektibo batzuekin. Beste bat izango da espazio kolektibo bat sortzearena eztabaida zehatz batzuk emateko, izango direnak edo bat edo bi ezakigu nola izango den, baina bat nahi dugu zerbait kolektiboagoa izateaz, bakarrik norbanako elkarrizketena, baizik eta herriaren errealitateari begiratuko diona ere bai. Eta gero 3. kanala da, QR bat ahalbidetu da, jendeak izena eman ahal izateko bertatik. Ikusten genulako kanal asko identifikatuta genitula jendearengana nola iritsi, baina iruditzen zitzaigun hau horizontalizatzeko bide egokiena ere zela aukera ematea, igual gugana gerturatzeko horrenbesteko sarbiderik etzekaten perfil horietar. Orduan 3 kanal horiekiko ditugu, eta gero azken fasea izango da eilerak kasu honetan egingo duen barrura begirako lana udalarekin konpartitua izango dena, ordenatzearena eta ikusterena ze forma auki dezakeen entzundako guztia eta begiratutako guztia, eta kanpora begirako emaitza bat izango du. Ez dakigu oraindik zein izango den emaitza hori, ze forma hartuko duen, ze publikotasune hartuko duen, baina bai uste dugu devoluzio bat eduki behar duela honek, eta inpaktu bat eta intzidentzia bat eukitzea nahi degula, eta hori dela hasierako helburu bat, beraz, amaierako zerbait egongo da. Prozesuari begira, baitare azpimarratzea konfidentzialtasunez
tratatuko direla bai pertsona guztien izenak eta pertsona guztien bizipenak. Izenak ez dira inu publikatuak izango, nork hartzen duen parte guk bakarrik jakingo dugu, eta gero gainera kanpora begira publiko egiten den horretan izenak agertuko balira beste izen batekin jungo dira. Beraz, konfidentzialtasuna eta anonimotasuna bermatua egongo da denbora guztian. Beste baik, esan haune proiektuk aurre aurteteko ezinbestekurela herritxarran parte hartzi, herritxarrandik eta herrixantzako enjako proiektu bat ala, oso importantite politxe eta enberdan gauza bat ala pentsaten duguela, orduan beste baik anima herritxar guztiai parte hartzea, izan norbanako morun, izan kolektibo morun, ero kolektibuko parte ez dizen ape bai, baina inguru neuki barabe eta pentsaten barabe horre pertsonak merezira bela bai, hori tokixe eukitxi, hori aitortzi, hainik izan da morun bide diferentitaz bai, eta parte hartzea animati.